Bost minutu falta dira goizeko bederatziak izateko eta gaur hauteskunde kanpainako elkarrizketen tartean gonbidatu dugu faktorian Iker Casanova, Bizkaiko Batzar Nagusietarako EH Bilduren zerrendaburua Enkarterrietako barrutian eta diputatu nagusietarako hautagaia Casanova jauna egunon ongi etorri. Kaixo egunon. Igaro da lehen asteburua, kanpainako lehen asteburua, pentsatzen dut oraindik zuek indarrez egongo zaretela, baina herrietan jendea aurkitzen ari zarete hauteskundetako tentsio horrekin edo urruti xamarri ikusten ditu. Ba, bentsat, gure komunitateari dagokionez, uste baino gehiago. Egia da, eguraldi hotz eta euritzu izan dugula, eta hainbat ekitaldi, ba, terpepean egin behar izan dugula, baina egia da, udal hauteskundeak izan da, jendearen implikazioa oso zabala da, lanketa egiten da herri-zerri, komunitatea indartzen da, eta gure partetik ikusten ari gara oso giro ona, eta bereziki, bueno, Bilbon izan genuen mitin zentralean, Bizkaiko mitin zentralean, uste genuen, ba, beste garaietako emozioak eta konexioak ikusi genitula, beraz oso baikor gaude bai. Legebiltzarra utzi berri zarazu, pasaden astean besarkada artean utzi zenuen, batzar nagusietarako eskola ona izan da Legebiltzarra? Bai, dudari gabe, azken finean instituzioetan egotea, bauzka elementu batzu komunak direnak, ez? Gero aldatzen da agenda, baina formatuak antzekoa dira, komunikabidekin egotea, atril batetik hitz egitea, bueno, gauza batzuk errepikatzen dira, batean batez ere transizio honetan ikasi edo berrikasi behar izan dut Bizkaia nolakoa den geografikoki, politikoki, nola udal politika ere, eta bueno, izan da birziklaketarik eta oso interesgarri bat, oso berazgarrian iretzat, baina bai, uste dut ibilbide instituzionalak eskarmento haundia eman didala eta gainera gaitegiaren zati bat, bereziki arlo sozioekonomikoan antzekoa izan detek eta uste dut balioko zaidala Legebiltzarrean egindakoa Bizkaian aplikatzeko. Ezkerreko olatua badatorrela esan duzu. Orain lau urte 10.000 boto irabazi zituen Euskal Herria Bilduk, baina batzarkide bat galdu zenuten. Inkesta guztiek orain gontan EAJ-ari garaipena ematen diote eta kasu batzutan gehiengo osotik oso gertu baita ere. Zeuentzako ze helburu jarri duzu? Epe ertain luzeko alternatiba da eraiki nahi duzuena? Bai, dudari gabe. Guk uste dugu Bizkaian eta aspaldi horrela esan dugu anomalia politiko batean murgiluta gaudela. Bizkaiko gehiengoak bere burua ezkertiarratzat jotzen du, nik uste dut, eta sozialki eta soziologikoki horrela perzibitzen da. Herrialde hontan jendea aurrerakoia da ezkerrekoa gehiengoa, baina aldiz eskuineko gobernua daukagu. Eta hori ez dira itzutzalak, eskuineko gobernua, eskuineko politikak egiten dituena, fiskalitatean, zerbitzu publikoaren publikoen kudeaketan eta bar luze batean. Beraz, guk uste dugu Bizkaia kontzientzia hartu behar duela, aukerak badaudela, beste politika batzuk egin alizateko instituzioetatik eta beste gehiengo batzuk posibleak direla. Uste dugu maiatzaren 28an aldatuko dena izango dela, lehenengo aldiz ikusiko dela, visualizatuko dela alternatiba hori existitzen dela. Egia da, zukundu esan duzu moduan, PNV-ri gaientzea esan behar da, epertain luzeko apostu bat, baina bentsat ikustarazi nahi diogu gizarteari alternatiba dagoeneko existitzen dela eta alternatiba hori oso sendotuta aterako dela hauteskunde hauetatik. Beraz, pentsatzen dugu ezkertiarra den jendea ezkerra bozkatzen badu, ezkerra Bizkaian aurrera pauzu handi bat emango dela EH Bilduren eskutik. Kanpaina zikinaren ideia errepikatu duzue behin eta berriz asteburuko hitzaldietan, alderdi batetik baino gehiagotatik etako kide izateagatik zigortutako pertsonak zuen zerrendetan ageri direlako. Ze puntutaraino da hori oztopo EH Bilduk bere proposamenak plazaratzeko? Bueno, gu orain kanpaina zikina dagoela esaten ari gara, baina ez dakit publikoki, baina bentsat pribatuan aurreko hilabetetan gure barne hausnarketetan, behin eta aurre ikusten genuen kanpaina zikina izango zela. Uste dugu EH Bilduren ibilbidea oso sendoa izan dela azken boladan, oso sendoa heltzen garela hauteskunde hauetara, eta espero genuen leku batetik edo bestetik horrelako eskenatokia lokazteko zaiakerak egongo zila, eta horrela izan da, ez? Euskal Herria Bilduren partetik gure konpromisoa berresten dugu bide baketsu eta demokratikoekin, eta egiten dugu alderdi moduan, baina egiten du Euskal Herria Bilduren parte den edozein kideak eta gure zerrendakoa zerrendetan parte hartzen duen edozein pertsonak. Guk aspaldi egin genuen apostu argi, zalantzarik gabekoa, demokrazia, bakea eta elkarbizitzaren alde, eta hor konprometituta gaude guztiok. Uste dut Euskal Gizarteak hori aspaldi perzibitu egin duela, eta beraz
hori zalantzan jartzeko, distorsionatzeko edo zauriak irekitzeko asmoak antzuak direla, kaltegarria dira, zarat ateratzen dute, baina nik uste dut euskal gizartea heldutasun nahikoa daukala jakiteko norbera non dagoen. Baina badira politikariak, biktimak ere bai, diotenak mingarri zaiela hilketengatik zigortutako pertsonak zerrenda horietan agertzea. Ulertzen duzu hori? Guk ulertu dezakegu biktimen mina plano ezberdinetan, eta ulertu dezakegu Euskal Herria Bilduren proiektuaren sendotasuna batzuentzat ere ez dela atsegina, ulertzen dugu plano humano batetik hori ulergarria. Esan behar du ere biktimen artean askotan ahots gutxi batzuk entzuten direla, eta biktima guztien izenean hitz egingo balira ulertzen da, eta ez da horrela. Baude etaren biktima asko beste klabe batzuetan daudena, eta baude beste biktima asko etarenak etaren biktimak ez direnak, eta isilduta daudenak ere, eta ikusi behar dituzte hainbat gauza, eta badirudi inori ez zaiola sola biktima hoiei zer sortzen dien ezin egona, ez? Beraz, inolaz ere gure asmoa izan da inoiz edozein biktimaren sentimenduak kaltetzea. Guk egiten dugu politika era eraikitzei batean, elkarbizitzan aldeko apostua egiten dugu, pribatuan askotan hitz egiten dugu biktimekin, eta saiatzen gara gure praktika politikoan biktima hoiekiko begirunea, beti, nahiz, eta batzutan bere partetik ba kritikak eta iraina jasan, ulergarria da plano personal batean, baina saiatzen gara beti gauzak era eraikitzaile batean egitea, eta uste dugu normaltasun demokratikoaren marko batean aritzen garela, eta sensazioa daukagu, beste batzuk, ez soilik biktima, ba, beste sektore politiko batzuetatik, egoera baliatzea saiatu dela joku pizkatzekin egiteko eta kanpaina lokasteko. Kanpaina narratzen Euskal Herrira ekarri dutela esan duzu, nori buruz ari zarete? Bai, Arnaldok esan zuen, Ayuso etorri dela kanpainara, zerrendetan egotera, baina badirudi ayusismoa edo trumpismoa edo denak balio du, eta presio eta gerra mediatikoak eta distorsioak eta irainak eta barluze bat batzuk gurera ekarri nahi dutela, baina ulerte zina da 2023an Euskal Udal hauteskundeak horrelako markoan kokatzea, eta nik uste dut azkenean normaltasuna berreskuratuko dugula jendeak arazo larriak dituelako, ez gaude edozein momentutan, jendeak arazo larriak ditu, denok kanpaina honetan parte hartze garen guztiok ezagutzen ditugu inkestak, ezagutzen ditugu hiritarron kezkak zeintzu diren, eta ez dira edo nola nahiko kezkak, jendea erosketak egiterakoan edo argia piztutzerakoan bi aldiz pentsatu behar duenean, etxebizitza bat eskuratzea zailtasuna denean, edo behar bezala zainduak izatea ezinezkoa bihurtzen ari da, nik uste dugu gure erantzunkizuna dela behintzat proposatzea konponbide alternatibak esparru horretan, eta jendea zai dago, nik uste dut batzuk agian pasatuko dira kanpaina dezentratzen eta jendearen azerrea jasoko dute, benetan kanpaina batean proposamenak mai gainean jarri behar ditugu eta jendeak agenda eta etxeko lana jarri dizkigu. Bizkaiko aldundiak herritarren kezken inguruan egin duen azkeneko galdaketaren arabera, jarduera ekonomikoa eta enplegua dira kezka nagusienetakoak. Zuek salatu duzue Bizkaiak indargune industriala galdu duela, eta planteatzen duzue Bizkaia industriala eta polizentrikoa. Nola egituratu nahi duzue hori? Bueno, ikusten dut etxeko lanak egin dituzula eta zandakoa ondo irakurri duzula, baietz nik uste dut bi elementu hori bidea hauek zentrala direla gure eskaintzan. Bizkaia garai batean izan zen Euskal Herriko motor ekonomikoa, eta hori izan zen industria sendo baten inguruan, baina galdu dugu aukera hori, galdu dugu lidergo hori, hori begibistakoa da, bai industria ekoizpenari dagokionez, bai langile industrialen kopuruari dagokionez, bai ikerkuntza eta garapenari dagokionez, EAEko bataz bestearen azpitik gaude, eta populazioa galtzen ari gara, esan duan moduan 60.000 langile langabezian daude, da oso EAEko bataz besteko tasaren gainetik, eta bar luze bat. Beraz, guk proposatzen duguna da lidergo publikoaren pean politika sendoak aktibatzea industria berriro sendotzeko gure lurraldean. Ekimen ezberdinak plantatu daitezke, lurraldearen antolaketa hori kontutan hartu behar du, espazioak usteko industria egiteko, ikerkuntzaren aldeko apostu bat egin behar da, inbertsioak erakartzeko ere, formazio esparruan gauza asko egin behar dira, baina gu lagur biltzen duguna dana eredu batean, industria 5.0. Guretzat hori da, Bizkaiak behar duen industria. Eta zer da industria 5.0? Ba, osagai teknologiko altukoa, eskubide sozialak berresten dituena, eta ingurumenarekiko begirunea adierazten duena. Industria 5.0 da gure apostua Bizkaian. Eta horren adibide
erik importantena, bezkentxarik importantena, bada Punta Zorrozan, Bilbon dagoen Punta Zorroza zonaldean, Barakaldoko Burzeinan eta Zorroza horren, konektatuko esparru horre konektatuko luken megaparke teknologiko bat egitea, bueno, hor zentralizatzeko neurrende batean ekoizpen industrial aurreratu hori. Polizentrikoa diozuenean identifikatu dituzu hainbat eskualde atzean geratu direnak. Eskualde horietarako zehazki zedin da zuen proposamena? Dudari gabe, Bizkaia txikia da, azaleran, baina oso anitza da. Eta gure sensazioa da, Bilbotik urrundu ala, jendea abandonatuta egotearen sensazioa badaukala. Eta ia da hainbat zerbintzutan hori horrela da. Ez da Bilbortarren kontuan, guk beti esaten dugu, Bilbon eta Ezkerraldean daude adierazle ekonomikorik okerrenak, langabezia, pobrezia, ekipamendu falta, ez da Bilbo versus herrialdea, gu ez gara eroriko dinamika horretan. Baina bai, pensatzen duguna da, garapen eredu orekatu bat emon behar dela, Bizkaia zaretu egin behar dela, zare batean nodo ezberdina daude, nodo bakoitza ukidezake pisu edo tamaino handiagoa pisu demografikoaren arabera, baina eskualde bakoitzari eman behar zaio, tresna eta babesa, bere garapen estrategikoa diseinatzeko bertatik, eta gero hori gauzatu alizateko. Eta horrek suposatzen duena, eskualde guztietan, garraioak, zerbitzuak eta postu ekonomikoak egon behar direla bermatuta. Bestela oso herrialde desorekatuta geldituko zaigu, eta Busturialdea, Lehartibai, Arratia eta Barlose batean, industria eta etorkizuna bertan edukitzeko baliabideak galduko dituzte. Fiskalki, industria hori sustatzeko neurriren bat aurre ikusten duzu, Bueno, fiskalidadetik gauzazko egin daitezke esparru ezberdinetan. Adibidez, etxe bizitzaren arloan, alokaeren esparruan, eta baita ere adibidez, ikerkuntza eta garapenen aldeko inbertsioak saritzeko, eta guk uste dugu orokorrean gaur indarrean dagoen fiskalitatea, PNV eta PSOE PP-rekin adostu zuten fiskalidadea, berraztertu behar dela, sakontasunez, gehien daukatenek gehiago ordaintzeko, enpresen etekinak gehiago ordaintzeko, eta gure gizartea bultzatzeko nahi dugun norabidea. Fiskalidadeak eukidezake aberastasunaren berbanaketaren helburua, zerbitzu publikoak finanziatzeko helburu, baliabideak lortzeko helburua, baina baita ere gizartea hainbat norabidetan bideratzeko apostua. Eta, bueno, transizio berdea egin nahi badugu, ezagupenaren gizarte bat ere egin nahi badugu, eta barruze bat, fiskalitatetik ere hor aktiboak izan behar gara. Gero eta gizarte zaharragoan bizi gara, demografiaren bilakaerak zahartzen joango garela aurre ikusten du gainera, eta horregatik zaintza ereduak ematen du zeresana, aldundiaren aurrekontuaren zati handi bat dago bideratuta horretara, aldunditik orain egoitza eredu berri bat planteatu da, adinekoak euren etxeetan bizi alizateko arretarako zerbitzuak zabaltzea ere bai, zuen eredua zein da? Bueno, erronka demografikoa hitz egiten dugunan, beti zentratzen gara zahartzaroan, eta nik esaten dut zaharrak egotea oso ona dela, denok zaharrak izan nahi dugu, zenbat eta gehiago egon, hobeto, gertatzen dena da gazteak ez daudela, eta krisi demografiko batean gaude horregatik, eta erreparatu behar dugu zeintzu diren gazten lan baldintzak eta baldintza ekonomiko orokorrak. Gaur 25 eta 29 urten bitartean batazbesteko soldata 1300 piko euro baldin badira, eta etxe bizitza bat eskuratzeko horren erdi baino gehiago dedikatu behar baduzu, logikoa da emantzipazio proiektuak atzeratzea, eta logikoa da jaiotxe tasa gainbera egotea. Iaz izan zen jaiotxeko pur txikiena egon zena EAN, ez? Beraz, demografia orekatzen hasi behar dugu gaztei oportunidadak emoten, besteak beste etxe bizitza lege berriak eskaintzen dituen aukerak alokaera mugatzeko baliatzen. Eta gero, nahi baduzu ez eskapatzen zure galderatik, egoitzei dagokienez gure eredua da zaintza ekosistema publiko komunitario bat integratzea. 150 egoitza daude Bizkaian, hoietatik soilik bi publikoak dira, eta guk esaten dugu privatizazio atetik sartzen denean leiotik ateratzen direla zerbitzuen kalitateak eta lan baldintzak, eta Bizkaia da horren adibidea. Prekarizazioa eta lan gatazken epizentroa aldundiak privatizatutako zerbitzuen inguruan emoten da. Erresidentziatuko langileak, zaintza langileak etengabe grebetan egon dira, eta justu orain daukagu adibidez diskapazitateen sektoreak langileak greban bebai. Beraz, pentsatzen dugu publifikazio bat eman behar dela, publifikazio prozesu bat eman behar dela, eskubide horiek bermatzeko. Urdaibaiko Guggenheim bai, ala ez?
ez dakigu zer den Urdaibaiko Guggenheim, ez dakigu aldun nagusia jun ondoren proiektua bizirik mantenduko den, eta proiektua inbetikoa dagoenen posizionatuko gara. Urdaibaik behar duena da bere indargunea den naturbalioa proiektatzea eta berrasmatzea eskualdea nortasun horren inguruan, eta baita ere alternatiba ekonomikoak hor bizi alizateko. Batzuk eskaparate bat bihurtu nahi dute, zinema dekoratu bat bihurtu nahi dute, marinador bat bihurtu nahi dute, eta guk uste dugu hor dagoen balio naturala aprobetsatuta eskualdeari alternatiba ekonomiko sendoak eskaini behar zaizkiola. Hori da abiapuntua guretzat busturaldiari dagokionez. Alternatiba izan nahi duzuela diozue, alternatiba hori eraikitzeko ingurura begiratzen duzuenean, aliantzak norekin dira posible? Ba, lehen aipatu dugu, Bizkaiaren gehiengoa ezkertiarra dela. Eta nik uste dut, distortzio faktorea dagoela ezkertiar askok, edo bere buru ezkertiarra jotzen duten askok, EAJ oskatzen dutelako, eta horren ondorioz, eskuinako politikak nagusitzen dira. Beraz, norekin eraiki Bizkaia ezkerretik? Ba, Bizkaia ezkerretik eraiki nahi duen edo norekin. Eta uste dugu hortarako masa kritikoa dagoela, eta askotan... Alderdietara jeitxita, ez da zaila kalkuluak egitea, daukagu elkarrekin Podemosen espazioa, normalean adostasun maila oso altua dena, eta gero daukagu PSE bat aukeratu behar duela bere proiektu politikoa garatzea, edo bere barne arazo laboralak eta bere oinarriari egonkortasun instituzionala bat emoteko pulsio horretan aukeratu beharko du. Aukeratzen badu erosotasuna, konfor esparrua eta PNV-ren eta bere eskuineko politiken makulua izaten jarraitzea, gauzak ez dira mugituko, baina etorkizunean gure itxaropena da, azkenean ezkerreko jendeak, ezkerreko politikak egiteko borondatea euki nahiko dutela, eta horre elkarrekin topatuko gara. Iker Casanova, Bizkaiko diputatu nagusitarako EH Bilduren hautagai, ezkerrek asko Euskadi Irratian izateagatik. Ezkerrek asko zuei, agur.